Ez dakit, beste batzuk ere aipatzen dute esateko, PNV-ek bai alegin egin zula, baina oso alegin motza izan zala, ez? Eta porrot egin genuela. Bueno, nik uste bakarren batzuk zuten, lehen aipatu, PNV-en ere mundu guztiak ez zula berdin pentsatzen hasi nisten, baina gehiengo batek garbi ikusten genuen, aukera zegoela legebiltzarraren eskutik, ekimen batzuk proposatu eta pauso eraginkor batzuk emateko. Da hala egintzan, azkenean denborak ere bakoitza bere tokian jartzen du, bakarren batek esan dezake, bueno, gua izan zen berotasunean lantzautako ekimen bat, ez, nik uste pentsauta zegoela. Gertatzen dela, jakin baen egien oztopoa zeudela. Oztopoak batetikan Madrilek ez zuelako behintzat printzipioz ezer onartzen. Eta orain ere hortan dago, baina Madrilek ere estatuak badaki arazo politikoa daukala. Ez gukin bakarrik, baita ere Kataluniakin. Irailaren 11an ze gertatuko dan horrekin, behintzat espektante nago, ez? Zatikan, orain urtebete Katalunian gertatu zanak zerbait adierazte zuen. Hau da, gizarteak aurre hartzen dio politika egintzari. Eta Artur Mas eta gainentzekoek ez zekiten nola kudeatu gura. Zatik gizarte uolde horrek gainditu itezatio. Da zer egiten dute, hauteskundetara deitu jakiteko jendea ze pentsatzen duen, ez? Bueno, hauteskundek emaitza batzuk ematen dituzte. Gero ikusten da, generalitata daola itxota. Ez daukala etorkizunik ekonomikoki, ez baldin badu, hausten gaur egun korse bezala daukan estatu egitura hori, ez, gainetik. Orduan, irailaren 11an zer gertatuko da, ez? Eta esaten duzu, konsulta lege bat, indargabetuko dute, debekatuko dute berriro ere. Orduan, ze ongo, hauteskunde plebiszitaio batzu, eta gero alde bakarreko adierazpeno aldarrik ez dakit zer egongo dan. Baina garbi dagoena da, Kataluniako egoera politikoak atzera bueltaik ez daukala. Ez dauka atzera bueltaik, eta estatuak momentu honetan ez dauka Kataluniak dituen behar minimo horiek asetzeko ez asmorik eta ez posibilitaterik. Euskadira bueltatzen baldin makea, hemen oraindik etxeko lana dauzkagu. Pendiente. Eta lehentasun batzuk daude, ne ustez. Eta normalizazio bidean pauso batzuk ematez badira, agian beste bide batzuk hartu beharko dira, baina ezker abertzaleak nagusiki eta guk ere bai, partekatzen dugulako behintzat diagnosi hori, estatuaren jarrera, da horri nola itezaion aurre, kontutan eukita oraindik hemen ze arazo ditugun, guzti horrek azterketa bat eskatzen du. Eta etorriko da 14. urtean ere eskozeia, hori nik uste hor dagoela, ez? Da, estatuak ere aukera badauka kasuan, 1978an egin etzena, hau da, estatu egitura gabeko nazioei irteera bat eman beharren, Kataluniari, Galiziari edo Euskadiri irteera bat eman beharren, egin zutena zen, estatu las autonomias delakoa. Konstituzioak etzun behartzen 17 autonomia izatea, numeroa propio jarri zuten UCDek eta PSOEk, bestea beste izaera nazionala zuten Kataluniako eta Euskadiko errealitateak hortxe urtutzeko, desagertarazteko.